irribarrez hasteko modukoa da hau, esan behar dugun hau, esan humorea izan da Durangoko 40. Euskal etorkizko azoka honetako gaia eta arrazoiz. Udane Goikoetxea naiz ni, Bizkaia irratian kazetari lanetan nabil, eta benetan bere aurtengo azokan azpimarratzekoa da egun guztietan izan dela klase guztietako jentea. Horren jarraipena egiteko Gerediaga elkartearen eskutik txoko eder eta dotorea izan dugu, eta jarraipena egunero egin dugu goizeko 11:00 ordu bat aterdietara bitartean elkarrizketatu asko, dandanak oso prestak, liburugintza, diskogintza jarraitu dugu Gerediaga elkartea bera apur bat hobeto jarraitu, herritarren artean be murgitu gara, azken baten hau topagune badalako, eta irribarrez hasi dugun hau, irribarrez amaituko dugu. Mila esker. Udanek ondo esan dagoen moduan, ikalerik kale ibiltzen saiatu gara, irratiaren beste kaldean dagozen entzunei, pasioetan gertatzen danaren barri emoteko. Alfred Gezaban nauzu eta ni horretan ibili izenaz, eta mikroaren beste kaldean, irratirako bidean, hainbat idazle, hainbat musikari, diskoetxetako arduradunak bertan egon dira, eta zelan ez, protagonista nagusiak, azokako protagonista nagusiak Euskal Herriko pertsona diralako, eta kulturari nolaiteko lotura sentitzen dagoen pertsona horret direlako eta horretik etortzen dira ona, eta euren berrobe jasotzea, testigantza hori jasotzea ezinbestekoa zela iruditu jaku, eta holan ibili gara mikroa, alde batetik bestera eguaztenean hasi, eta gaur arte, domeken arte.